Arduratuta, oso arduratuta daude Altsasuko Sunsundegi lantegian. Asteazkenean, abisurik eman gabe, zuzendaritzak ekoizpen katea etetea agindu zuen. Enpresaren erabaki honen atzean, itxieraren itzala ikusten dute langileek. Susmorik okerrena hartu diote zuzendaritzak emandako urratsoni eta azalpenak eskatu dizkiote Sodenari. Izan ere, sozietate publikoa arduratzen da Sunsundegi enpresa kudeatzeaz. Eta ea zein den aurrera begira duen bidea, zaiti badakigu gaur egun eskaera daudela bai trena egiteko eta bai autobusetarako, ez? Orduan, gure susmoak ditugu, baina uste dugu gaurko batzarra oso garrantzitsua izango dela, zergaiti Sunsundegiren etorkizuna jokoan egongo delako, ez? Langile honek aipatu duen bilera goizean Sodenarekin egoera aztertzeko egin dutena da. Marijo Garmendia, ze azalpen eman ditu enpresak? Azalpen gutxi egia esan. Eguerdian egin dute bilera langileek Sodenarekin, lantegia kudeatzen duen sozietate publikoarekin, eta honek esan die, ez duela diru gehiago inbertituko Sunsundegin, lantegia ez delako bideragarria gaur egungo merkatuan. Langileak ez daude ados, lankarga dagoela diote, eta irten bidea eskatzen dute. Gaur arratsaldean langileek batzarra egin dute, langileek hain zuzen ere 226 langileek batzarra egin dute, informatiboa izan da batzar hori, baina erabaki dute astelenean bertan urgentziazko bilera eskatzea zuzendaritzarekin. Azalpenak nahi dituzte eta gardentasuna. Izan ere ez dute ulertzen lankarga egonda eta aurretik ere murrizketak onartu ostean orain produkzioa etetea. Susmo txarra hartzen diote bai erabaki honi, ez daude ez pres euren lanpostua galtzeko eta bien bitartean egoera honetan Nafarroako gobernuari irtenbidea exigitu egin diote, inplikatu dadin exigitu egin diote.